Argiaren podcastak. Hauekin ere enginuen hemen, Zera begolegirat etorri ziren 50 zapatista, ere enginuen bereikin baba txikia, eta hortik hasia jaso dugu, eta orain deitzen dugu baba txiki zapatista. Zapatista. Kaino polita. Ezagitu behar duk, zapatismoa da, gauza itzela duk, zapatismoa da. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Haupa denoi, egon harrian gaituzue, beste aste betez. Gaurko honetan Behorlegira gerturatu gara, bertan baso jangarriaren inguruan ikastera. Eta horretarako, Odei Etxeberria Bonbeire, Gorka Arroka Torreren baso jangarriak ezagutzeko aukera izango dugu. Egunon, Gorka? Bai, egunon. Egunon. Bueno, baso jangarria hitza oso anitza dela esan nuke, basoa bere landareriakin bat eta beste, baina baso jangarria nolakoa da? Orduan guk oihan baratzea deitzen diogu, baso jangarriari, eta azkenean oihan baratza bada antolaketa bat oinagitzen dena barazkien eta arbolen uztartzean. Hau da, bi landare mota horiek ber eremu batean landatzea, eta nunbaiten inspiratzen da oihanetik edo basotik. Badakizue oihan batean landareak hainbat maila ezberdinetan garatzen direla, arbol handienetatik landare eta apalenetaraino, eta nolazbait oihan jangarrian edo oihan baratzean pixka bat sortuko dugu halako baratze oihan bat, kontutan hartuz, sartuko ditugula maila guzietako landare horiek oihan batean aurkitzen diren bezala. Eta landaria hori denak, gutxera, ze eremu behar du? Eremu handia da, baratze neurri bat? Hori oso erlatiboa da, azkenean zein diren helburuak, horrek du aginduko, eremu handi batean egiten dugunez edo. Azken finean, hor jokoan dena nagusiki oihan baratzan da iguzkiaren sartzea, oihan baratza horren barnean, iguzkiaren energiak eraginen baitu gai organikoaren ekoizpena landaren gandik. Orduan, hor neurtu beharko dena bereziki da arbolen artean eta ezartzen dugun distantzia, arbolek itzal gehiegi egin ez dezaten iguzki izpiak tartean sartzeko gizan. Beraz hori izango da pixka bat, nolazbait oihan baratzearen unitate baten eta eraikitzeko irizpidea, eta unitate bat da bi arbol lego, eta tartean arbol txikiago batzu eta landare apalenetaraino. Hori da oinarrizko unitatea, eta hori biderkatzen da gero nahi bezain bat, eta beraz eremu handitasuna horren araberakoa izango da. Arbol eta landaretan hitz egiten dezunez, ze arboleta zeiko binak hitz egiten dut? Orduan, oihan baratzearen ideia da, edo baso jangarriarena da janaria ekoiztea. Beraz, hautatuko ditugu landare batzu ekoiztu nahi dugun janariaren arabera. Orduan, hor pixka bat argitu edo zehaztu behar dena da, ze landare mota nahi dugun ekoiztu, eta guk elikaduran egin ditugun azterketa guziak direlata, eta bereziki jogatu nahi baitugu buru askitasun tekniko bat, alegia buru askitasuna, autosufizientzia garatu nahi dugu erabiltzen ditugun tresnetan, eta beraz horrek bere eragina ukanen du hautatuko ditugun landare moten gainean. Alegia, adibidez hemen, esperimentatu ditugu zitu edo zereala barietatea initz. Baina haiek eskatzen dute teknologia mailan makina nahiko kompleksu batzu, hazien inguruan azalak kentzeko eta hazia bestelakatzeko, irina egiteko eta bar. Beraz, azkenean nahi balin badugu eta izan da gure autua buru askitasuna garatu teknika mailan eta erabili tresna oso oinarrizko batzu, teknologia aldetik sinplenak izan daitezkeenak, horrek bideratuko gaitu landare
batzu eta ekoiztera eta beste batzu baztertzea. Alegia, zerealetan denak utzi ditugu salbu artoa. Artoa oso egeski eskuekin aletzen alda, bakarrik osto batzuk entzen dira buruaren inguruan, eta oso simplea da, eskatzen duen teknologia aldetik, jan alizateko. Gero ikusiko dugu, guk erabiltzen dugu teknika bat artoa egosteko, deitzen dena nixtamilizazioa, eta horrek ahalbidetzen du, Hego Amerikan oso famatuak diren tortiak egitea, irinetik pasagabe. Eta orduan teknologia oso simplearekin, ez dugu egotarik behar, ez dugu eierarik behar irinarik egiteko, zeren nixtamilizazio prozesuarekin lortzen da ore bat eta talo antzeko tortiak egiteko. Orduan, hemen ideia da, guk hautatu ditugula landare batzu gure behar nutritibo guziak urte osoan zehar asetzeko, eta hautatu ditugu ere ekoizteko eraibili behar ditugun tresnen arabera. Eta orduan, hor badugu 50 landare mota ezberdin, ematen dutena aukerak urte osoan baratzean elikagaiak izaitea, gure behar nutritiboak asetzeko, eta azkenean buruaskitasuna teknikan garatzearen ideiarekin, badira landare mota batzu ez dutenak transformaziorik behar, edo oso gutxi, eta gure ideia da urte osoan baratzean zuzenki eta barazkiak bildu alizatea, alegia ez dugu kontserbaziorik egiten, beraz ez dugu energiarik behar produktuak kontserbetan ezartzeko, edo ez dugu hormagailurik erabiltzen, kontserbatzeko elikagaiak, ideia da urte osoan janaria izaitea zuzenki baratzean, eta kontserbatzen direnak, dira naturalki kontserbatzen direnak, hilar batzu, artoa pixka bat, patata gozoa. Beraz azken finean, faktore guzi horiek ingo dute, ze landare mota hautatuko dugun oian baratzean. Orduan, beraz, esango nuke, baso eredua aldatu duzuela, oin arte basoa ekonomikoki errentagarria izateko, egurretara edo bideratu izan da, eta zuen elikadura buru jabetzara bideratu duzue. Gaur egun buru jabetzeate zuen oian baratzearekin? Orduan, azkenean birsortu dugu oian baratze bat, beraz ez gira abiatu dagoen oian batetatik eta oian hori nolazpait bestelakatu tartean baratze egintza eginez edo, ez egin dugu pentsea zen eremu batzuetatik, birsortu nolazpait oian baratzea deitzen dugun ekosistema bat, baina ikusiko du zuen bezala askoz irekiagoa dena oian bat baino. Oian batean adibidez, arbol guzien gailurrek denak elgarrunkitzen dute. Guk hemen arbolak eta distantzia batetara ezartzen ditugu, alegia iguzkia sartzeko tartean ere bai. Orduan, nolazpait birsortzen dugu oian baratzea deitzen dugun sistema bat, ez da oiana, ez da baratzea, bien arteko zerbait da, eta duela 14 urte hortan hasi ginen, eta hainbat gauza esperimentatu ondoren, erran dezakegu eskuratu dugula jakitatea, gure elikagai beharrak urte osoan asetzeko, sistema horren bidez, eta baita ere eskuratu dugula horretarako behar ditugun tresna guziak, eta epeluzerako tresnak dira, zeren hain zuzen ez dira ibiltzen petrolioarekin edo elektrizitatearekin, beraz dira tresna eskuragarri batzu, bizi osorako dituzun tresna batzu, eta gero eskuratu dugu ere gaitasuna landatzen ditugun landaren haziak ekoizteko. Beraz, ziklo oso hori eta lortu dugu pixkate eraikitzen, eta erran dezakegu kalitatiboki badakigula urte osoan beharrezkoa dugun elikagaia ekoizten. Ez dugu eguneko egun egiten, zera gaur egun gure denbora parte bat libratu nahi dugu eramaten ditugun beste 11 borroketan eta ezartzeko, eta orduan ez dugu ezartzen lur lanean ezagri beharko genuken denbora guzia nahi genu eguneko egun elikatu gu haurek ekoiztutakoarekin, baina bai
eta hori da guretzat garrantzitsuena, badakigu egiten, eta egiten dugu portzentai batean, eta bakarrik da azken finean garapen kontu bat edo nahi bagenu heldu ehuneko buru askitasun batetarat, ez? Bueno, nahi adina denbora eskenez izan arren, 14 urte badia, esan dezunez zuen baratze hoian edo martxan jarri zenutela, bilakaera bat izango zuen 14 urte horietan. Bai elikaien aldetikan, landaketan eta baita zuen lan egiteko modun. Bai, erabat, lehen landa delako fruituak bolak landatzea, hain zuzen denbora gehien eskatuko dutenak eta garapenerako, beraz lehentasun bat emaiten da arbolen landaketari. Eta gero, esperimentatzen da, gure ideia da ez dena zerotik esperimentatu behar izatea, alegia esperimentua dutenen gandik ikastea albezain bat utxak ez errepikatzeko, eta baina ez dukentzen gauza initz esperimentatzen direla, utxak egiten direla, eta beraz moldatzen joiten da oian baratze hori, ez? Lehen utxa da adibidez, pentsatzen dut hainitzek egiten duguna da, dugun eremuan gauza hainitz egin nahi izaitea. Eta oian baratzak eskatzen du tartea, landaren artean, iguzkia sartzeko. Eta gukin dugun lehen gauza da, sobera gauza ezagi, eta beraz argi eskasa bazen oian baratzean. Eta gero joan behar izan gira eraldatzen, eta argi gehiago sagarazteko, ez? Horako eraldaketa batzu izan dira, eta gero egan dezake aldaketa nagusia izan da, hain zuzen buru askitasuna, autosufizientzia, gero eta helburu handiagoa bilakatu den einean, ideia bikoitz horrekin garaikoa jatea, beraz urte osoan baratzeetan zuzenki eta gure elikagaiak eskuratzea, eta bigarren helburua buru askitasun teknikoa, alegia tresna eta eskuragarri sinplekin hori guzia egitea, horrek eragiten du eraldaketa bat eta landatzen ditugun landareetan. Eta lan handi bat izan da, berreskuratzea neguan eta bereziki udaberrian baratzean atseman ditzazkegun barazkiak zuzenki jateko. Gure elikadura hain merkatuaren menpeden orokortasunean, nun merkatuak eskaintzen dizkigu urtaro guzietan nahi ditugun tomateak adibidez. Zuzenki eta nahi duzularik ekoiztu eta urte osoan janen duzuna, behar ditugu berreskuratu galdu ziren hainbat baratzki, baratzetan garatzen direnak orain hasten den garai zailenean. Orain martxo, apiril, maiatza, horiek dira 3 hilabete zailenak baratzean eta elikagaiak ukaiteko. Eta beraz guk lan bat egin dugu berreskuratzeko hainbat barietate eta garai hortan eta garatzen direnak. Beraz, hori guztia moldatzen joan da baratzea oian baratzeakotan. Elikagai da sartuz, ze elikagai eta zaigea hitz egiten garai bakoitzen? Zer eskuratu dezakeu oian baratzeatetik garai konkretu bakoitzen? Bai. Guain adibidez, esaterako. Orduan, ideia da urte osoan, garai guzietan behar dugula elikadura orekatu bat. Eta orduan behar dugu sistema horrek bermatu behar du urte guzian adibidez barazki freskoak janalizatea. Bereziki, vitaminentzat adibidez, freskotasun hori beharrezkoa da. Orduan, urtaro ezberdinetan atseman daitezkeen gordinik jan daitezkeen barazkien eta berreskuratzen joan gira. Eta hor adibidez, hor bada lan interesgarri bat, eta da lantzea hartzen duzu adibidez zanahoria edo pastenaria deitzen duguna hemen. Badituzu barietate batzu, goiztiarrak direnak eta beste batzu berantiarrak. Azan adibidez, badituzu aza goiztiar batzu eta berantiarrak. Eta horren da hori lantzea, azkenean aza berantiarrenekin eta goiztiarrenekin urte osoan aza jateko posibilitatea ukaiteko. Eta hori da gaur egun, erran dezake jakitate hori eta berreskuratzen ari gira, eta adibidez gero ikusten alko dugu udaberriko aza, azia eskuratu dugu Irati hegoaldean, betian egiten zuten aza mota bat da, ez ginuen ezagutzen, eta oso interesgarria zen, ordu arte guk egiten ginuen oizko aza erran dezake, baina bukatzen dena neguan,
eta horren udaberrian etzen gehiago hazik. Bada udaberriko aza bat, eta aza urte osoan dukan dezakezu. Eta berdin beste hainbat barazkiekin, porruak, pastenariak, eta berreskuratzen joan giren beste landare errodun hainitzekin, jende gutxik ezagutzen dituenak, oso ona direnak eta ikuspegi esan dezake gustu aldetik edo, adibidez, apio arbia. Apio arbia da apio familiako eta landare bat, ezaguna da gehiago apio adajaren barazkia, oso gustu ona ekartzen duelako, adajak, baina baduzu eta apio arbia, erroa jaten dena, eta oso gustu ona duena, eta landare horiek, azkenean, sasoin berantiagean eta lurpean dira, eta oso indesgarriak, zeren orain eta eskuratukan ditzazkegu, eta bereziki garai zailena, apiril hilabete hori, eta hor ere, aztertu dugu zein diren garai hortako landareak, eta hor badira adibidez horburuak, oso ona direnak gainera osagarriarentzat, eta gustu aldetik ere bai, zaintzuriak, eta ikusiko ditugu, hor ateratzeak izango dira zaintzuriak, horburuak ere, hasten dira pixka batera honditzen, eta holako landare batzu dira estrategikoak, zeren agertuko zaizkigu udaberrian. Eta orain ere ikusten alko ditugu, erein ditugu arbitxoak, horiek ere estrategikoak dira, zenen etorriko zaizkigu, beraz, garai zaile horretan. Apioan erroa itiraka, zure erroan nundi dator edo pixka eta azalduko zenuke, baratze edo, oian baratzean interesa? Orduan, ni bizi nintzen Mugerre herrian, Lapurdin, Elizaberri auzoan, eta gurasoek etxe bat eraikiarazi zuten, hiritik hurbil, baina oraindik pixka bat landa eremua garaian behintzat zen erriska batetan. Eta ni hor berehala etxan ginuen lur eremu txiki hortan, lotu nintzaion lur lanari, eta berehala interes bizia piztu zitzaidalako, gure lan indarratik sor dezakegun elikagai hori ekoizteko, eta hasia ereitetik biziaren zikloaren edertasun horretaz maite mindu nintzen, eta iziari gustukoa dut, hasi bat erein, eta hortik ikusi landare bat azten, lore eder bat egiten, fruitu bilakatzen, eta hori biltzen jateko edo atxikitzen hasia egiteko. Eta orduan, hor, 15-16 urtekin edo interes hori piztu zitzaidan, eta gogoan dut, nire gurasoak eta ez zirelako lurlanetan jakindunak edo, naiz eta nire amama eta aititie hor Meñakako eta baserri batetakoak izan ziren, baina gero hirirat Bilbora bizitzera joan ziren, eta bertan galdu zuten lurlanekilako hageman hori. Horren, nik hori ez nuen jaso familian, eta nire auzoan, Mugerre Elizaberri hortan, bazen baserri oso eder bat, tradizional bat, hor bikote zahar batekin, eta txotxe zahar horrekin, 75 urte kango zituen edo, berekin ikasi nuen baraz egin zen. Eta orain aipatzen dugula, ikusten dut bere gestu hori, eta hasia ereiten, gestu eder bat hor, eta bere gestuekin ikasi nuen baratzea egiten. Eta orduz geroztik, ikasketak kanpoan Toulouse hirian egin dituen urteak salbu edo, eta Baionan ere bizi izan nintzen urte horiek salbu edo, beti aukera ukandularik etxe ondoan edo lurra ukaiteko, berehala lotu natzaio lur lanari. Lurra lantzeko modua ere aldatu da, esan dezu urte hauetan bilakaera izan dula, eta baso jangarritikan baratze komertzial batera, industrial batera, ze alde da lurrarentzat edo, esango nuke? Merkatuarentzat, komertzioarentzat edo ekoiztuko dugularik, laster oso zaila bilakatzen da lurra zaintzea. Zeren helburua bilakatzen da ekoizpena eta salmenta. Eta gehiengoak gaur egun azkenean lurra instrumentalizatzen du, eta
lurra erabiltzen du diru iturri bezala lurraren osasunari kasu egin gabe. Eta ekoizpen industrialean lurra bakarrik ikusten da euskarri bezala, nun landare batek erroak sartuko dituen, eta zurtoina sutik atxiki araziko duen euskarri bezala. Eta ongarri kimikoak ezagiz, eta gero pestizidak ezagiz eta ekoizpen azkar bat edo handi bat lortuko da, baina poliki-poliki lurra hiltzen da, zeren instrumentalizatzen da eta bere osasunari ikasu egin gabe. Horren ondoan, batzuek naiz eta merkatuari itzulia izan, garatzen dituzte beste ekoizpen molde batzu, lurraren osasuna eta kontutan hartzen dutenak, baina hor ere, merkatuaren logikaren ondorioz, ekoizpen intentsiborat edo bideratuak dira eta beti zaila da lurraren izaera eta osasuna errespetatzea, behar diozularik etekina atera ez. Orduan, oian baratza gu behintzatola bizitzen dugu eta uste dugu ala dela pixka bat hori garatzen dutenentzat ere bai. Ez da sistema bat oso egokia dena, bertatik edo bertan ekoizten dena merkaturat bideratzeko. Eta orduan oian baratza berez da sistema bat ikuspegi ekologikotik benetan harmonia batean dena eta ekosistema naturalenetik gehien hurbiltzen dena, alegia oiana edo basoa. Eta ez delarik merkaturat bideratua, edo ez denez merkaturat bideratua, gutxi mekanizatzen den sistema bat da. Intentsiboan baino, kalitatiboan gehiago eta arreta emaiten zaio, eta zentzu hortan pentsatzen dut natura asko errespetatzen duen edo naturarekin bat eta egiten duen ekoizteko sistema bat dela. Eta zentzu hortan pentsatzen dut erabat ezberdintzen dela beste ereduetatik merkaturat bideratuak direnak, ez? Gero, 14 urte honetan historik eta zu esan duzu bilakaera desberdinak izan dituzela. Anekdotan bat kontatzeko eskatuko nizuke. Oian baratzen ingurun, zerbait egiko duzu kontatzeko eta... Orduan, oian baratzea garatu dugun einean ideia guzi hauekin, eta bereziki egan dezake beraz nunbaiten buru askitasuna ikuspegi teknikotik, eta baita ere orain artea aipatu ez dugun guretzat behar bat funtsezkoena den ikuspegitik, alegia gure beharrak asetzea besten lan nindarra esplotatu gabe. Eta gu haurek eta ekoiztuz gure beharrak asetzeko beharrezkoa dugun albezein bat gauza. Horrek eraman gaitu beraz, teknikan aldaketa batzu emaitera, simplifikazio horuntz, baita elikagaien hautaketan, erran dugun bezala, eta beraz bideratu dugu gure ekoizpena tuberkuloetarat, bereziki. Beraz, gero ikusiko ditugu tuberkuloak, jastatuko ditugu ere bai tuberkuloak, eta beraz, zerealak baztertu ditugu, artoa ezik, eta tuberkuloak garatu ditugu. Eta konkretuki, garatu dugu patata gozoa, boñatoa deitzen dena hegoaldean, topinamburra, hori da Eliantiz familiako zerri patata deitzen dena ere bai, edo gerla patata, tajoa, ikusiko dugun landare bat, eta ez dugu lortu oraindik, baina saiakeran gira, inama deitutako beste errudun batekin, eta gehitzen algin nuke mainoka ere saiatzen ari garela, baina lau horiekin gelituko gira. Patata gozoa, topinamburra, tajoa eta inama. Eta hori izan da pixkat, gure esperimentazio horretan edo, heldu gara lau tuberkulo horiek landatzera. Eta
Antropologia ze oso interesatua bai gara, eta arlotan irakurtzen dugu, eta irakurri dugu James Scott, antropologo amerikaren liburu oso interesgarri bat, deitzen dena Homo domesticus, eta da, Homo domesticus, eta estatuaren historia sakona. Hori litzateke euskaraz itzulitako izenburua. Liburu pasionante bat, holako 500 orrialde bat, ezera liburu bat, eta hor, ara nun 200 piku garen orrialdera teltzerakoan, eta aipatzen ditu, James Scott horrek aipatzen ditu, bereziki Asia ekialdean, berak hainbat lehinutan egindako obserbaketak. Eta ze izan da obserbaketa horien ondorioa? Ondorioa da, estatua garatu ez den tokietan, alegia Vietnameko, Kambodžiako mendi alde horietan eta, beraz, lurlan tradizionala komunitate buru askiek edo autosufizientek garatu duten toki horietan, zer eta da beraien oinarrizko elikagaia tuberkuloa. Eta zein? Patata gozoa, topinambura, tarroa eta inama. Hori irakurtzen dut. Hor, alere, ustegabe handi bat agapatzen dut. Zera, gu hemen teknologiaren, teknikaren simplifikazioaren helburuarekin iritsi gara esperimentatuz lau tuberkulo horiek ekoiztera, beste inolako eta ezagupen antropologikorik gabe tuberkulo horien inguruan, eta ara nun ikerketa oso garrantzitsu horretan, eta lau tuberkulo horiek izendatzen dituen James Scottek. Eta orduan, oso interesgarria da ikustea, azken finan kontzientzia hartzea, gure elikadura politikoa dela. Alegia, garia jaten balin badugu, bereziki politikoa, arrazoin politikoengatik jaten dugu garia. James Scottek esplikatzen du, ez naiz luzatuko, benan esplikatzen du estatua eraikitzen dela zerga eskuratzeko sistema baten gainean, eta zerga eskuratzeko zereala oso interesgarria da, beran tuberkuloa ez da bat ere interesgarria. Eta orduan, tuberkuloa bada lurlana buru askitasunean transformazio gutxirekin, tresna simpleekin, komunitateek betidanik egiten duten landare ekoizpen mota, lan hainitz sobera eskatzen ez diena, eta tresna simpleekin inaitekena, eta aldiz ez da interesgarria estatuaren zeren zerga horrekin ezin du bildu, tuberkuloekin, aldiz garia, bera, zerealak, mundu osoan izan dira zerga eta jasotzeko moldea, eta beraz zerealak garatu dira estatuak eraiki diren eta munduko eta parte guzietan. Ara pixkat, gure oian baratzean, eta esperimentatuz eta gertatu den nolazpaiteko eta olako bi abiapundu ezberdinetatik edo olako topaketa batetara, liburu horretan, eta azkenean ikusten dugu simplifikazio teknologiko hori, teknikoki sinpletasun hori eta eskuetan erabiltzea, bada betidanik komunitate libreek ukan duten praktika eta komplexutasun guzi hori sortu dela azkenean estatu egitura politiko zentralizatu eta bortizkerian oinarritzen diren eta egitura batzuekin batera. Jendeak berez ez du komplexutasun eta bere biziak komplikatzeko nahikeririk, eta horretarako tuberkuloak oso ongi dira. Tuberkuloak oso guztu gaituzun ez, dakit, zure toki guztako tuberkuloak dauden lekua dan edo ez, baina, eskatuko nizuke, zure toki kutxunuena edo berezina, emango zeniaken ikustea zuen oian baratzea edo guztokona? Zaila da, bi tokien artean hautatzea, alegia. Bada bat, oian baratza deitzen aldeztuguna, baina bai da, oian, erran dezake, eraldatu dugun oian bat, oian azpiguzia eta garbitu dugulako, eta toki oso atsegin bat guretzate hor sortu dugu,
baina gaur oraindik bertan ez dugu barazkirik ekoizten. Beste txoko bat, dagoela ikusiko duguna ere bai, nik izendatu nuen eta baratze situazionista, zeren eta hasieratik guretzat kezka bat izan da, egiten ditugun lur lan horiek ez izaitea bakarrik elikagaiak ekoizteko lan bat bezala eta pentsatua eta praktikatua, baizik eta osotasun bat bezala ikustea. Alegia, ni lur lan bat egitera joiten naizelarik da ariketa fisiko baten egiteko plazera. Da elikagai bat ekoiztearen plazera. Da iguzkia hartzearen plazera. Da aurrekin edo lagunekin joiten bari naiz ezagutzak transmititzeko espazio bat. Da lagun batekin bertan hitz egiteko eta toki atsegin bat. Eta da edertasunez gozatzeko eta eremu bat. Alegia, ez da separaziorik, ez noa bakrik janaria ekoiztera. Banoa, zentzu hainitzez betea den zerbaiten egitera, eta besteak beste, beraz, estetika ikuspegitik edertasunaz gozatzera. Eta situazionisten mugimenduaren ideia garrantzitsu bat zen, hain zuzen, ez ditugula gure biziko arlo ezberdinak separatu behar, separazio hori gehiago estatuaren eta kapitalaren ondorio bat da, eta eragin horietatik kanpo bizi izan diren gure aintzinako jende guziek ez zituzten olako bereizketarik egiten separazio horik, gauza guziak lotuak ziren, eta orduan izen hori eta baratze hori eman diot, hain zuzen separazio hori baztertu eta helburu aniztasun hori materializatzen duelako baratze situazionistak. Nahi zunen, baratze situazionista edo Oianeko txokoa ezagutzea. Oso ongi, nagoazen? Ozen ba. Are ba. Hemen oian baratze baten erdian gira, eta hemen ikus daiteke nola egituratzen den oian baratzea. Atzean iparra dugu, hemen dugu aintzinean hegoa, eta orduan arbolak landatzen dira ipar hego lego batetan. Egiten dira hainbat arbol eta lego landaketa, hor badugu bat, hemen bigarrenean gira, hemen ja txikitxo berri bat landatu dugu, bota dugulako hiltzen arbol bat, hor beste bat, eta iguzkiak beraz eginen du ekialde, mendebalde, ibilaldia egunean zehar, eta gure arbolak iparalde, hegoalde norabidean direnez, iguzkiak bere ibilbidea egiterakoan sartuko da, eta gure arbol legoen tartean. Eta hori da garrantzitsua, azkenean, arbol lego horien tartean, barazkiak landatuko ditugulako, eta iguzki nahiko eskuratu behar dute garatzeko. Azkenean, joaiten gira, beraz, arbol gorenetatik, fruituak emango dituztenak, eta lurpeko erroak jangarriak dituzten landareetaraino. Eta tarteko landare handitasun ezberdinekin. Eta beraz, oian baratze hortan, baditugu bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi lego arbol gorenekin, eta beraz, uain baten gisarat, arbol lego horien tartean eginen ditugu barazki landaketa batzu. Hau da, eta hau eskainiko diogu ondoko bisitariari. Atzerako aldazken, mentxe. Hau da tipul, ezoizko tipul bat, tipul patata deitzen delako. Alegia tipul bat erein edo landatu eta bost pasai emaiten ditu bere inguruan. Eta gero biltzen dira eta batzu jan eta beste batzu landatu. Eta bere goitizena yin, yan, azadi. Eta hori da kurdoek, kurdoen lema nagusia,
eta emaztea, askatasuna eta pakea adierazten du. Eta hauek etorri zaizkigu beraiekin ereindako tipul batzuen gandik, eta beraz izen hori eta kurdoen izaeraren eta borrokaren harima badaramate beraiekin tipul horiek, eta guretzat Oiane enbeitak zion bezala tomatea zientzat, elgar eskaintzen dira, elgar eskaintzen ditugu, eta merkatu logikatik kanpo, eta elgar eskaintzeko eta hasi batzu dira, ez diru etekina ateratzeko, baizik eta herri buru askitasuna eraikitzeko, herri bezala elikatzeko, eta hau izango da beraz eskainiko dioguna ondoko bisitariari. Bai, eskerrik asko Gorka. Eta hurrengo bisitari emoia zuen partez. Aurreko bisitaria ekarri zigun opari bazutzako, eta ez da toki hobeik, toki gustokonen ematea baino. Así que honintzan baitiak eman zigun, enbeitak, bere baratzeko tomatean hasiak, eta bai, hor daude gordeta, zuk landatu ahal izateko. Tomate hasiak. Hortik abiatzen da mundu hau bide hobeago batetara eramateko bidea, hazitik. Nintzak esan zigun, hazia ez tala saltzen, hazia elkarbanatu diteala. Hori da. Eskerrik asko Gorka eta familiai, asteazkenetan eduko zue argia.eus eta bizi baratzean ikusteko aukera.